Zinea.eus ataria da, Zurolako butaka saiora batu zaigun azken bide laguna. En justu dakizun bezala, Berria, Amaika, Gaztezulo eta Irutsuloko hitza gurekin batera ere badirelako aste luze honetan zehar. Eta aipatu bezala, Zinea.eus ataria bera ere zer den ezagutu nahi dugu eta horretarako bere koordinatzailea dena gurekin dugu Maialen Goñi. Kaixo Maialen, ongi etorri. Eskerrik asko. Ezer baino lehen eta gure ikusentzulei ondo azaldu bidean edo Zinea.eus, zer da? Bueno, ba, labur esan da, izango litzateke zineari buruz, modu orokor batean, aritzen den webgunea. Beti ere, euskaraz, eduki guztiak euskaraz, eta nazioarteko zinea, bertakoa, edonongoa. Beti ere, saiatzen gara lehentasuna ematen hemen egiten denari, euskaraz egiten diren ekoizpenei lehenik eta behin, ondoren Euskal Herrian egiten direnei, eta ja hirugarren lekuan, ba, bueno, hortik kanpo egiten diren gainerako guztiei. Baina, bueno, hori da azken batean atariaren helburua eta horretan aritzen gera. Horretarako noski, ba bueno, eduki mota ezberdinak lantzen ditugu, ez delako den albiste formatuan joaten, baina bueno, izaten dira albiste luzeak, laburragoak, ikusentzunezko elkarrezketak ere egiten ditugu, bai. Kritikak ere badaukagu ataltxo bat, ba bueno, zinemetan dauden pelikulen kritikak egiteko, eta bueno, mota ezberdinetako edukiak azken batean, baina zineari buruz euskeraz. Eta zonolako harrera du zinemazaleen artean, alegia? Nola hartzen dute zuen edukia, sartu bertara, ikusi bideoak, ikusi albisteak, nolakoa da? Bai, egia esan asko erabiltzen ditugu sare sozialak jendea erakartzeko, ez? Bueno, denok bezala. Eta normalean, ba, bueno, sare sozialetan zabaltzen dugu webgunen egiten dugun eduki oro, eta horrekin amua irentsita etortzen dira ondoren webgunera. Harrera oso ona izaten ari da, ba, bueno, jendeari interesatzen zaielako, eta azkenean zinea edonork kontsumitzen duelako. Eta egia da ibilbide motza dara magula, bi urte gutxi gora bera hasi ginen, dola bi urte, eta bueno, ba, pixkanaka, ez, denak bezala. Eta orain gure helburu nagusia da hori, jendearen gana zabaltzea, eta ezagutzea hori hor dagoela. Azken batean, zineari buruz informazioa behar badute, ba, atzerriko medioetara jo beharrean, ba, lehenik eta behin gurera jo dezatela, eta gero ja, bueno, ba, hor, bilatu dezatela nahi duten informazio guzti hori. Orduan, bueno, ondo esan dut dezakegu, nahiz eta oraindik zabaltzeko asmoa daukagun, eta handitzen jarraitzeko asmoa, bai. Atarian bertan blogari talde bat ere baduzuen martxan, eta bertan zein nolako edukiak txertan dituzte zuen blogari eta adituak esango dugu. Bai, esan blogen bidez lortu nahi genuena zen pixka bat informazio hutsetik haratago sortzen diren edukiak, ez? Eta horretarako, bueno, pertsona ezberdinekin hitzen genuen, uneotan dauzkagu 7 blogari, baina 6 blog kudeatzen dituzte, haietako bik elkarrekin egiten dutelako blog bat. Eta beraiekin harremanetan jarri ginenan, esan genien zuek aukeratu ze gai interesatzen zaizuen, beti ere zinearekin lotutakoa, baina, bueno, zuen interesekoa dena. Eta denetarik daukagu, zorionez, zen horrek aberastu egiten du, ezta? Bueno, nahi maizu botako dizkizut. Bota, bai, gure ikusen zula jakin ezaten ere. Bale, ba, bueno, baten katik asteagartik, Aitor Gametxo, berak pixkat ikuspegi akademikoagoa lantzen du, berak Tabakaleran ere aritzen da, eta orduan, ba, bueno, ekartzen dizkigu askotan, gauza esperimentalagoak, edo pixkat genero ezberdinak, eta nolabait lanketa egiten du pixkat zinearen historia, eta modu akademikoago batean. Bestetik daukagu Gaizka Izagirre, bueno, bere bloga dauka, eta berak denetariko gaiak lantzen ditu. Egia esan, berak bere momentuan proposatu ziguna zen, nolabait, hemen denok orokorrean zinema komertzialean ikusten dugun horretatik kanpo geratzen dena. Eta orduan ekartzen dizkigu nazioarteko zinegile ba, ez ezagunen bat, edo, bueno, azkena izan zen Poloniako zine kartelak egiten zituen eskola baten berri ekarri zigun. Orduan, bueno, pixkat gai ezberdinak eta interesgarria. Justu Gaizka ikusi dugu gaurko saioan, eta egia da, ez dakidala denbora nondik ateratzen duen, telesail guztiak ikusi eta gainera zinema bera ere ikusteko. Bai. Tira, azpimarra egin behar da baita ere kasu horretan, zeren Gaizka gaixuak ba, bizitzan, 24 baino gehiago ditu, eta hemen izaten dugunen eserita galetuko dugu ere bai. Zein gehiago dugu blogetan? Horrez gain daukagu Cliff de Jori ez izenarekin aritzen den beste pertsona bat. Eta berak, bueno, bereziki hemen inguruko zinemaren inguruan aritzen da, nahiz eta kanpoko gaiak ere ekarri dizkiogun. Eta bueno, ba, hau ere pixkat zinema alternatiboan ibiltzen da. Dauzkagu beste bi neska, aipatu bezala, bik egiten dute blog bat, kasu honetan dira Maider Fernandez eta Irati Cano, eta beraien nolabait beraien arteko korrespondentzia moduko bat, ba, emakumezkoen zinema, nola lantzen den emakumearen figura, pixkat ikuspegi horretatik. Amaia Garzia izeneko beste kazetari bat, berak ere bai emakumeen ikuspegia lantzen du, baina baita ere pixka bat
beste vuelta bat emanda eta bueno, adibidez azken posta datorren astean argitaratuko duguna, ba zinemaldian estreinatuko diren emakume zuzendarien filmei buruzkoa mm-hmm. izango da. Eta gero azkenekoa, Maider Fernandez ez María Elorza, beste izenekin hasi egiten naiz, María Elorza. Eta berak oso interesgarria da, egiten ditu sormen bideo txikiak. Uh-huh. Zinemaldian ere ikusgai egongo da bere laburretako bat, kalebegiaken parte hartu dutelako Mariak eta Maiderrek elkarrekin, eta kasu honetan ere blogerako prestatzen ditu bideo laburrak, beraz oso polita da, erraz ikusten dira eta oso interesgarria dira. Bai. Beraz, mamia egon badago bloge badago. Atalean, eta aukera dukana badak izena puntu oso sartu, eta bertan eskura ditu. Eta aipatu dugun bezala, Bidaide berriak zarete Zurolako butaka saioan eta gustu lantalde nahiko ja mardula osatu dugula hainbatekin aipatu bezala 11 berria Gaztezulo Hiritsuloko hitza eta orain zinea.eus nolatan animatu zineten zeren badakit iaz dagoeneko saioaren edukiak eta retuitatzen zenituztela. Noski, guk zineari buruz euskaraz egiten den guztia guretzako ongi etorria da eta orduan nahiz eta gure edukiak ez izan guk zabaltzen ditugu bai 11ak berriak edo zeinek egindakoa. Ba, helburua delako hori, esan bezala euskal zinezaleek, ba zinemari buruzko informazioa eduki dezatela euskeraz. Uh-huh. Orduan, bueno, saioaren aukera sortu zenean, ba guretzat izan zen sorte bat, hori originalizatea eta parte hartzea. Ba, azken batean gure hildoekin, gure irizpideekin eta gure helburuekin bat datorrelako eta laguntzen digulako guri ere zinemaldiaren jarraipen osatuago bat egiten, ez? Orduan, bai, argi eta garbi barrura guere bai taldera. Zuek ere bestelako proiektuak badituzue eta aurrera begira okeraz banago badator, zerbait? Bai. Zer da, zehazki, zer aurreratu zenezake? Hori da, zehazki ezin dizut oraindik aurreratu, pixkat... Astima. Bai, sekretuan, ez du, beste misteriori, baina, bueno, nahi dugu nolabait urrian aurkezpen egin, eta jendeak urrian ezagutu dezala. Eta hola, ideia orokor bat botatzeko esan dezakeguna da, euskarazko zinearen gordailua izango dela. Nolabait, zinea.eusekin jarraituz, ez? Ba, euskarazko zinearen horrekin jarraituz, eta pixkat bertan, bildu nahi dugu euskeraz egin den zinea, historikoki, gaur egun arte. Orduan, hori da oraingoz aurreratu dezakegun bakarra. Bideotxo bat osatu dugu pixkatere aurkezte moduan, segurenik datozen egunetan eskainiko duguna, ere? Eskainiko duguna, hori da, baina oraingoz hori da kontatu dezakegun. Baduzuela nahor, eh? Eta epe luzera begira, eh? Hau ere, orain hasiko gara eta orain aurkeztuko dugu, baina epe luzera begirako proiektu bat da. Pixkanaka mardultzen joango dena, indartzen joango dena, orain lehenengo urratsak emango ditugu, baina bueno, datozen urteetan eukiko du bere garapen naturala eta orduan joango da osatzen, bai. Beraz, zinea.eus atariak baduka asmoz aurrera begira ere handitzeko eta halako proiektu berriak sartu eta aipatzen duzun elkarreragin hori, euskarazko zinemagintza eta euskarazko zinema estimatzen dutenei biltzeko nolabait, ez zuenean ere. Bai, hori da. Azken batean uste dugu utxune bat zegoela, orain arte, ez zegoen jendeak ez zeukan zinea euskaraz modu esklusibo batean edo kontsumitzeko modurik, ez zegoen horretarako edabiderik, eta guk, bueno, ba horretan egiten dugu lan, eta pixkat nahi dugu gaur egun egiten dena eta informazioa egunekoa landu, baina baita ere egin dena ekarri eta nolabait ba, jendearengan interespuntu hori ere piztu, ez? Azkenean, egia da, euskarazko zinea badakigu egiten dela, eta ziurrenik gehienok jakingo ditugu izenburu batzuk botatzen, baina agian askoz gehiago dakizkigu atzerriko zineman, ez, zer egin den gurean baino. Orduan pixkat hori sustatu nahi dugu eta jendearen gana ba, informazio guzti hori helarazi. Bai. Eta bukatzeko egin beharreko galdera. Lana bai, baina aixia ere beharrezko izaten da zinemaldian. Bai. Zango duzu tarterik filme bat edo beste ikusteko? Helburua hori da. Nolabait, bai, gainea zinea.euserako osatu genuen gomendioen, bueno, testutxo bat, artikulutxo bat, eta baditugu hor zerrendatxo batean apuntatuta batzuk. Erizek aipatu du eta ni ere hola ibiltzen naiz normalan perletatik jotzen dut. Nolabait, gomendio honekin datozen pelikulak izaten direlako, ez da, beste jaialdietan... Filtroa jartzen dizu ja? Bai. Zinema eskaintzari? Pena da, baina nola tarte gutxi izaten dugun, ba, bueno, ja fijo juten gera, ez da, ikustera film batzuk. Eta Koldo Almandozena ere zerrenda horretan dago, eta bueno, badaude batzuk, baina ea tarte hartzen dugun, eta bai, aprobetxatzen dugun ikusteko. Da, esan bezala, zinea.eus, gurekin Bidaide, datorren aste luze honetan, aipatu bezala, Herria Hamaika, Gaztezulo eta Hiritsuloko hitzarekin, eta eskerrak eman nola ez, Maialenik aurkoan gurekin izategatik. Zuei. Eta zurekin batera, emango dugu amaiera saioari, izan ere, argiak itzaltzeko unea da, baina pasaren urtean bezala, sail ofiziala nahi dugu azpimarratu bukaera alde honetan. Sail ofizialean, dakizuenez, hainbat eta hainbat filme lehiatuko dira, eta tartean, ba gaurkoan dagoeneko eskainiko dizuguna,
Urrezko maskorrerako lehian izango dugun lehena, hain zuzen ere, Emmanuel Bercoten La Fille de Presse izenekoa. Besterik gabe, bere trailerarekin uzen zaituztegu, eta nahi baduzue, bihar ere hementxe izango gaituzue, Zurelako butaka saioan. Izan ondo, aio! On a deux minutes du lâcher de bombe. Toutes les preuves, elles sont là-dedans. Pour arroser les grands médias. Mais je suis médecin, moi. Pas pam pam girl. Et ça va être Hiroshima. Ouais, bah c'est pas moment de te dégonfler. Bon, dans 10 secondes, c'est sur le web. Ça va être repris partout, je te le dis.